mehatxua askotan eginda geneukan, baina egia zen azkeneko aurreko denboraldiaren bukaeran duginenean puntu horretara, ez zitzaigulat bidezkoa iruditzen gure lankidei eskatzea grebara joatea adibidez desentsoa edo liga jokoan balin badaukazu. Eta horregatik utzi genuen denboraldi honetarako. Gero denboraldi hasi zen eta berriro bilera bat zegoenez, ematen diozu tartea, ez? Eta hortik aurrera, esan genuenean, orain da momentua, uste dut ez zutela espero hainbesteko jarraipena, ez? Pentsatzen zutela, biedo 3 partido jokatuko zirela, besteak ez, eta gure indarra hor bidean geratuko zela, eta erakutsi geniena jokalariak izan zen, elkarrekin gaudela, gainera oso komunikatuta egon ginen egun horietan garrantzitsua zelako, azkenean mezu asko heltzen dira leku guztietatik greba ditzen duzunean zalantzan jartzeko guztia, eta tinko jarraitu genuen, eta azkenean ezen partidu bat ere jokatu, ez, eta uste dut hori ikusarazi zuela, nahi balin bagenuen aukeratzeko gai ginela. Egia da greba batera heltzea ez dela samurra, azkenean inori zai gustatzen bere lana ez egitea, baina uste dut ondo aprobetxatu dugula grebaren indarra, eta horregatik astelen horretan aurreko ordioa lortu genuen.